Kaixo guztioi, jarraitzen dugu sinematikako ariketekin, kasu honetan baita ere aurrekoan bezala higidura zuzen uniformea eta higidura zuzen uniformea azeleratuaren arteko mix bat daukagu. Esaten digute, telebistako serie batean, Superman auto batean ihes egiten duan lapur baten bila abiatzen da. Hau da lapurra kotxe batean doana, eta hau da Superman. Esaten digu, Superman eta autoren arteko distantzia 100 metrotakoa dela, beraz esango dugu Superman isa berdin 0 metrotan agertzen hasten dela, eta lapurra 100 metro aurrerago. Eta batematek esan dezake, eta jarri genezake lapurra 0 eta Superman minus 1? Baitare, hor aukera guztia daukazue. Eta esaten digute lapurrak daukala azelerazioa 5 metro segundu karratuko, eta Superman abiadura konstantean 30 metro segundu. Beraz badakigu Superman izango dela higidura zuzen uniformea, eta lapurra higidura zuzen uniformeki azeleratua. Gainera, badakigu hasten dela mugitzen, hasiera batean geldirik dagoela, beraz, berazioak abiadura 0 izango dela. Esaten digu, froga ezazue, esen Supermanek ezingo duela lapurra errapatu. Bueno, azkenean hemen inposatuko dugu, horreko bidean ikusi dugun, bi gorputz elkartzen direnean, isa Superman eta isa lapurra berdina izatea, eta hor ikusi bar dugu, ea denboraren bat existitzen den zeinetan biak elkartzen diren. Existitzen bada, horrek ez nahi du biak elkartzen direla. Ez bada existitzen denbora hori, horrek adierazten du, ez dela existitzen une bat ere ez zeinetan bi posizioak berdinak izango diren, eta hortaz, Superman ezin izango duela lapurra errapatu. Bueno, hemen ez ditut ekuazioa jarri, aurreko bideoetan ikusten ditugulako, eta baita ere, zinematikako bideo daudelako kanalean azaltzen dutela nondik datozen higidura zuzen uniformek eta higidura zuzen uniformeki azeleratuaren ekuazioak. Ez badakizkizue, begiratu bideoak, eta, hemen zuzenean goaz. Superman badakigu izango dela higidura zuzen uniforme horregatik da. Hasierako posizioa gehi abiadura bider denbora. Jartzen dut ese jakiteko Supermani buruz hitz egiten dugula. Eta lapurraren kasuan, nola higidura zuzen uniformeki azeleratua izango duen, gertzen zaigun ekuazio hau izango da, eta L agertzen den lekuetan izango da lapurraren posizioa, lapurraren hasierako posizioa, lapurraren hasierako abiadura, eta lapurraren azelerazioa. Bale, sartzen baitugu datuak, Supermanen posizio jakiteko gudakigu bere hasierako posizioa 0 dela, eta bere abiadura 30. Eta beste alde batetik, lapurraren kasuan, hasierako posizioa 100, hasierako abiadura 0, eta azelerazioa 5 izango dela. Ekuazio hauek eratzen dira 30 eta bestea 100 gehi 2,5 tekarratu. Goratzen badugu, biak elkartzeko, hau da Superman lapurrak errapatzeko, bien posizioa berdina izan behar du. Orduan berdintzen dugu ekuazio hau beste ekuazio honekin, pasatzen dugu guztia leku berdinera, eta lortzen dugu bigarren mailako ekuazio hau. Ikusiko duguna da, zer gertatzen den bigarren mailako ekuazio honekin. Vale, ekuazioa bazterakoan, ikusten dugu minus b, plus minus errokarratu, bekarratu, minus lau c, eta hemen bia. Zer da interesatzen zaiguna, begiratzea errokarratuaren barruan dagoena. Hau gorriz markatu duena, ditzen zaio diskriminantea, eta diskriminantea begiratuz jakin dezakegu emaitza bakarra dagoen, bi emaitz erreal izango ditugun, edo, kasu honetan bezala, barruko hau da, hau karratura bederatzireun, lau bider 2,5 1000 bider 1.000. Diskriminantea negatiboa denean, dakiguna da, ez dela existituko soluzio errealik. Azkenean, emango dira emaitza batzuk, emaitza konplexuak, emaitza irudikariak, kasu honetan guri ez zaizkigu interesatzen emaitza horiek, gu denbora nahi dugu zenbaki erreal bat izatea. Beraz hemen jartzen duguna da, ez da existitzen t, hau da, ez da existitzen t-ren balioa, R zuzen errealaren barruan dagoena. Beste modu baten esan da, ez da existituko denbora bat zeinetan Superman eta lapurra batera egongo den. Hau da, Supermanek ez du inoiz lapurra errapatuko. Horrengoaz, B atalarekin. Vale. B atalak eskatzen dugu bien arteko distantzia txikiena. Lehenik eta bien definituko dugu zein den bi gorputzen arteko distantzia, eta esango da lapurraren posizioa, ken Supermanen posizioa, aurretik badakigu zein den lapurraren posizioaren adierazpena, baita ere Supermanen posizioaren adierazpena. Hau da, zein izango den bi gorputzen arteko distantzia, edo zein honetan. Ni sartzen baitut denboraz berdinak ikusiko du zein den haien arteko distantzia. Baina galdera da zein den txikiena. Aukera bat da, joatea denbora guztiak probatzen eta gero konparatzea, baina horrek ez dauka inolako zentzurik. Txikiena, handiena, minimoa, maksimoa, bezalako hitzak agertzen direnean gogoratu beti, matematiketan bigarren batxilergoan ikusiko zenuten puntu singularrak. Hau da, funtzio baten maksimo eta minimoak aurkitzeko egin behar duguna da funtzio horren deribatua, eta deribatua 0rekin berdin du. Zergatik, maksimo eta minimoetan lehenengo deribatua 0 balio duelako.
Beraz, kasu honetan eskatzen digute D funtzio baten, denboraren menpe dagoen funtzio baten, maksimo eta minimo aurkitzea. Beraz, egingo duguna da funtzio honen deribatua eta zerorekin berdinduko dugu. Hau da gure funtzioa. Gure funtzioan deribatu egiten dugunean, hau konstante bat denez, 0. Hau terekin deribatzen dugunean, azkenean bi aurrera doa, bi bider 2,5 eta hemen bat geizten da, t ber bat. Eta honen deribatua izango da teren deribatua bat denez, minus 30. Hauek deribatuak dira, bale? Ordenatzen badugu, badakigu gure distantzia adierazten duen funtzioaren deribatua izango dela bosteken hogeita hamar. Eta gu nahi dugu jakin noiz deribatu horrek 0 balio duen. Orduan berdintzen dugu 0rekin eta ikusten dugu hori gertatuko dela t berdin 6 segundu denean. Hau da, t 6 segundu direnean gure distantziaren funtzioak izango du maksimo edo minimo bat. Jakiteko maksimo edo minimoa den egin dezakegu bigarren deribatua eta bigarren deribatua positiboa negatiboa den ikusi. Baina pentsatzen badugu gure probleman azkenean gogoratu. Supermanek ez du inxerra batuko lapurra, hau da, lapurra azten da mugitzen, Superman azten da mugitzen, Superman ziurrenik gerturatuko da, baina lapurra gero eta abiadura handiago izango duenez, Superman nola ez den kapaz izan hasieran harrapatzeko ja lapurrak joango da eta urrunduko da. Zer esan du horrek? Geroz eta urrunago gongo dela. Hau da, funtzioak ez du maksimorik izango. Zein izango da maksimoa? Infinito. Zergatik, infinitu denbora pasatu denean, honek izango duen abiadura izango da infinituki handia, honena izango da 30. Beraz, geroz eta distantzia handiagora egongo da. Beraz, zerbait izatekotan gure funtzioa minimoa izan behar du. Eta minimo hori 6 segundutan dago. Baina ez digute galdetzen noiz izango daien artean distantziarik txikiena, baizik eta zein izango den distantziarik txikiena. Eta guk kalkulatu dugu noiz, orain zer da egin behar duguna, sartu beharko dugu denbora hau gure distantziaren ekuazioan, eta ikusi zenbatekoa den balioa. D minimo izango da t berdin 6 segunduenean. 100 gehi 2,5 6 karraturak, eno 30 bider 6 egiten dugu, eta ikusten dugu distantziarik txikiena dela 10 metro. Beste aukera bat izan ziteken honen grafiko bat egitea, eta grafikoaren minimo ikustea non garatzen den, beste aukera batzuk dira. Baina, hemen ikusten dugu zelan, hau bezalako ariketa batean, ia hasten garen erabiltzen maksimo eta minimoen kontzeptuak.